norbaitek galdetuko dut, zelan da posible kooperatibetan hainbeste euskera plan egotea, ezta? Beste enpresa batzukin konparauta. Kontua da, gizartean nahi hori badago, kooperatibetako jentea gizarte horretan bizi da, eta kooperatibetako jenteak sentsibilidade horrekin hartzen ditu erabakiak. Erabakiak ez ditu hartzen beste norbaitek. Jente horrek berak, bazkideak hartzen ditu. Bazkidea parte da kontseilu sozialean, kontseilu direktorean, batzar nagusian, eta bazkide horiek aukeratzen dituzte ere zuzendariak. Beraz, logikoa da, kooperatiba baten errazagoa izatea, herrian dagoen sentsibilidadea bertan plasmatzea. Hor ze garrantzitsua dan, esaten duzunean, bazkideek erabakitzen daue, bazkide, askotan iruete zaitxu mareak, eta, ze garrantzitsua dan, kudeatzaileak, bai zuzendaritza, bai kontseilu errektoreak ikuspuntu politiko hori oso euskera irizpide edo erabaki politikoa da. Ze importantia da horren aldeko apustua, eukitzia organo batzuk, kontseilu errektorea moduko bat, organo politikoak, benetan irudikatzen dabienak, kooperatiba ze izan biko litzaken, eta hor, euskeran ze jarrera ukibiko lauken. Ze bestela, efizientzia aldetik eta gaztelaniak askoz erreza hutsen dutzu bizitza. Dana giriak eta hola, eta jendia hobeto konpontzen da gaztelania zidazten, nese importantia dan eukitzia, sensibilidade hori, hor, dazenak, koordinazioetan. Euskararen gaiarekin nik usteet, eta ni marketing eta lehiakortasun eta ez dira nire esparrua, baina usteet alde guztietatik behiratuta usartuko nintzateke esatera, hau da, bai lehiaketa eta marketing ere ez bakarrik barrura behira, kanpora behira, nik usteet euskara jarri barko luketela horre aurrean, marka bezala.